Bigarren lekuan mota guztietako tabernak dituen kalea. Bilboko mailan kale honetarikoa da. Etxea moduan sentitzen zara. Tortenaz, osbenka, ambientotan politxa goten da. Unibertsitatean engonean eta baia beti pozazetan etortzen ginen ja ona. Kaletik jutezea eta ikustezu, alde guztietan taberna daudela. Bilbo handia da eta jendia ingurun elkartzea. Beti topan duzu lagunan bat txikia dalako, ez da? Gabian ibilteko lan, sozio hartuten eta lan itxerezkoa da. Ikusi duzue, batzuentzat handia, beste batzuentzat txikia, baina denak bat datoz giroa azaltzerakoan. Ederra, paregabea, itzelezkoa. Dena dela, hasieran etzen taberna askorik. Egote zaramen, hiru taberna bakarrik. Abadiano, Mujikez eta besteren bat. Kale guztizen. Hazen olako aldaketa. Taberna gutxi, baina makina bat garraio enpresa. Ondoren, Ingeniarien Unibertsitateko fakultatea gehitu zitzaien. Eta horrek eman zien niri kaleari beste ambiente bat. Ordea, batu ziren, jente nagusizek eta gaztiek. Edade guztiko jentea ibili egiten da, gazteako lan epoteoan, igual nagusitxoagoak ikusten duzuz, danetarik. Eta jakina honek giroa eta tabernak ugaritu zituen. Zenbat taberna egongo ote dira orain? 100 metrora, ez dakit, 40 edo olako zoze. Jo, ez dira gutxi. Eta izango da bilbotarren bat taberna hauetan guztietan egon denik. Gure lagunek adibidez, asko dakite taberna motei buruz. Giro guztitari dikozu, igual orain katxarrotxu betartuteko, poteo egiteko. Eta hortxe dago, postasen zintzo asko ziripo taberna beste askoren artean. Denetatik aurkituko duzue bertan. Henetzen dugu, jokatzen dugu a todos los palos, goizeko zazpiretatik. Ardago kartxeko bai taberna asko daude, pintxo asko. Hala da bai, pintxoekin batera plater kombinatu eta menuen tabernak ere badaude. Hau da Anaiak taberna, ziripoto ondoan dagoena. Eta, bueno, deko espezialidade bat. Diela, rasilloak, plater kombinatuak, bai. Igual orain katxarrotxu betartuteko. Hori da, hirugarren mota bat ere bada. Miko espezialidade da, ardago hona. Egiten dugu, preparote dauz. Armario honak, refrigeratuta eta holan dosifikatuta egiten dugu dienak. Trago largua. Eta adi, ez dezaguna aztu laugarren mota bat. Beti nik izan daola gaueko taberna bat, pub bat edo, ez ditugu pintxoak saltzen. Hamarkada batzuk daramatzate lanean askok eta gurasoetatik seme-alabaitara pasa dira. Orain bere semie da Juanma, oin siestan edo dago da, bera tranquil. Eta bera, hau aita biharri. Hazen mauka eta oin ordekotza hori alda arrakastarako giltza bakarra. Naiz eta, atleti galdu edo irabazi, jendea pozazetara dator, ospatzera edo, edo zezera hartzen. Partidu garaian hau betetzea. Eguneroko bezeroekin eta atletikekin eta gure ilusioarekin, etorkizuna landu behar dugu bai. Edo zer topaten dozu amendik, gaztia sarran eskatxua, bestia dozer. Bilboko kale honetarikoa da. Ondino mantentzen da, beraz jarratu daitela. Hone bat ez txarrako, hori